Nire izena Mamadu da, 31 urte ditut, eta Senegaldara nahi, Senegaletik Frantzitik joan nintzen, eta Frantzitik Marseillatik Euskal Herrian, Ondarrun. Eta Ondarroatik aurrena Donostiara eta gero Oiartzungo ermita baserrira eraman du bizitzak Mamadu. Arraunak berriz, Ondarroa Busturialdea eta Oriobetik pasa ondoren San Pedroko Libiara. Ogibidez, arotza da sar. Hasieran egiten nun lana tailer baten ez, eta azken bola erabaki dut autonomoan munduan zertzen, probatzen, horretan ibiltzen naiz, leku batetik bestea, batzutan Donosti, oan Irunen nabil, alden bezala etxean eramateko zehose atertzeko bai. Garazi lasartetu bikotekide, San Juan eta Arraun Lagunakeko arraunlarioia. Internetetik ezagutu ginen, baina bai, arrauneko mundua gehiago elkartu zigun, eta hasieran esan nion, nire ilusioa izango zen, liga berdina jokatzeko, eta bueno, hurrengo urtean azten duen berriro. Igandean debutatu eta liga nagusian Arraun egin duen aurreneko subsahariarra bilakatu da. Jokatu nuen estropa Kriston Presioakin. Nahi nun dana ondo egin, eta urdurri ere bai, oso haro zantun sentitu nintzen. Eta espero dute beste batzuk animatzea. Lehenengo bi estropadek sailkapeneko 11. lekuan utzi dute San Pedro. Gure helburua da, gehienak 2 edo 3 urtze atzetik. Kaiku eta Kabon artean nik uste dute anibeliko geha, ze ez dia gu minion hain indartxugo. Borokoan nengo geha, hoi argi dago,